lagunok, ongi etorri txorienera, eta bai, bakigu astelena da, depresioak, zegorra, azten da, medikuak ze gomendatzen dute olakoetan, txoriene ikustea. Guk aldarte ona beti daukago, eta astelenetan, areta gehiago, agian, ez dakit. Baina, bueno, astelena bada espada, zuei pixka bat gozatzeko, astelen gozoak ditugu txorienen, eta beti gartzen dizkizu postreak, eta bueno, ospinduta baldin mazabate, gozo pixka bate beti umorea pixka aldatuko dizue. Alaitzen dau beti, dultzea purtsua. Hombre, eta gehiago, ekartzen badizute munduko sagar tarta onena. Humila zara, Baina, bueno, horrez alditen du. Zu interneten sartzen za, sagar tarta bat nahi dotein, eta pilo eta agertzen zaizkizu. Munduko sagar tarta onena, eta nahi gabe, atzamarra nora juten da, klik. Gero onena da nero ez? Hori bakoitzak epaituko dau? Hori da. Nire egia da jarri dela izen hori, ze bi sagar tarta nahaztu ditu baten. Ingo du, tatinantzeko zerbait, eta gaineko oinarria izan beharrean horrelako ostore bat, izango da, konpota batekin, sagar konpota batekin ingo dugu nolako bizkotxo antzeko bat. Orduan, badauka, sagar tarta honena izateko, aukerak badauzka, probatuko du, eta ea zer moduz ateratzen dan. Eta lagungarri moduan, vainilla izoskia jarriko dio. Zuk hortik badaukazu zerbait? A ber, nik vainilla izoskia, eingot, nire propioa. Horako... Osa, lagungarri moduan hori ez bestea ekarri duana erabiliko dut, ez? Hobeto zuk, atara bola bat, eta gero niko ingo ditut oran polo txikitxo batzuk bainillakin. Bitxo. Bueno, lagunok, erraz utzi dizuegu. Eskaintza, ezin hobea, zuekor, gu hemen, eta lehen errezeta, horrela. Sagar konpota egiteko behar ditugun sagarra zuritu, ataletan moztu eta gurin eta azukre pixka batekin lapiko batean egiten utziko ditugu. Sartai bat hartu eta bertan azukrea jarri eta karamelu bat ingo du. Beste sagarrei bihotza kendu, erditi moztu eta karamelu horren gainean jarriko ditugu. Jarraian, sagardoa botako diogu, gurina eta pixkanaka egiten utziko ditugu. Gaineko estalki egiteko behar dugun sagar konpota birrindu, arrautza batzuk azukre pixkatekin irabiatu, konpota gehitu, irina eta altzagarria gehitu, honi tokolate birrindu botako diogu eta labera sartuko dugun erretilloa estaliko dugu. Labea 200 gradutara berotu eta 20 minutuz egin. Plater bat gainean jarri, buelta eman eta vainilla izoskiarekin lagunduta zerbitzatu. Orduan, esan dakoa, lehengo behar duguna sagar konpota bat. Horretako ingo duguna sagarrak zuritu ingo ditugu. Hauek, gero, gurin eta azukre pixkatekin egiten utziko ditu, eta hau birrindu ingo du. Behar ditu gutxi gora bera, 400 gramo konpota. Horretako nik hemen jarri dut kilo bat patata edo daukat gutxi gora bera. Patata o sagarra? Patata, sagar. Bueno, pom de ter, ala, ez que neukan buruan frantzeseko aldaera, eta hauekin goitxuna da hori, konpota normal bat, gurin pixka bat, azukrea, eta esan dako, ingo dugulako mix bat, ikusiko duzu, bai dala garrantzitsua, zerbait behar dugu ontzi bat, hau bezalako burnizkoa da, gero labera hemen jarriko ditut eiten, hasieran, eta karamelutan bertan plo-plo irakiten egongo dira, 5 minutu eta gero labera jungo da. Orduan behar dugu erretillo bat ero zerbait indukzioa aguantatzen duela, zua ematen diguna, eta gero labera sartu alduguna. Zigor aldot, hau erabili baino lehen gauza bat erakutzi? Olatzeti daukar marrazkia? Ez dakit politikoki oso zuzena da, baina zuzeu. Ez que, guztote janderik. Zigorek etxetik ekarri dau da sartaina politxa, Olako... Irudia personalizatua. Bizi guztirako sartai bat dio, hone die, a ber, ikusi oso, 2 kilo lehen pisatu indugu. Nik 3 kilo botatzen izkion da, Jonek esan du, 2 kilo terdi. Eta Jonek asmatu da. Nik egin esan dut. Jonek esan du, 3 inguru eta 2 kilo terdi. Eta asmatu indo. Baina bai pisatzen da, esan duzurian lehen, hori ez, munduko sagar tartarik onenak, ontxe gogoratzen duzta, ze ontxe, gaur egun dana da munduko onena. Lehen, garai baten egon zen, ez dakit pintxo laiaketa bat zauela, ez dakit Euskal Herrixan bat, urtian behin, eta orduan batek irabazten zauen, hau da pintxorik onena. Eta hurrengo urtean bestiak, baina ontsa hainbeste lehiaketa dauz, hamburguesa lehiaketak, pintxoak, tortillak, bermutak, ez dakiz zer, eta lehiaketa desberdinak, nun taberna danetara zoia, ez da, bitxu, hamburguesarik onena hemen, gero aldamenean da, bitxu, hemen torradarik onena, gero, ez, hamburguesia bebai honek badauka, hori ez, lehengo postua ez dakiz lehiaketatan orduan,
gaur egun hainbeste gauza dauz, non dana esan zeike, dala munduko onena. Dana, bai. Zenbat azoketan da hemen askotan esaten dugu. Euskal pastel txapeldunak azoka berdinean 2-3 aurkitzen dituzu gutxienez, eta batzuk urte berdinekoak ia ematen dute, ero ez dakit nolakoa da, baina, bueno, ni geratu nintzen, munduko tiragoma lehiaketan azpi txapeldun geratu nintzen. Bai? Karo, Bernagoitin egiten zen, nik ez da munduan beste tokirik, baina guk deitzen genion munduko tiragoma txapelketa, eta azpi txapeldun. Ez da gutxi. Ez da gutxi. Ez da gutxi, horrek bebe, goten dir segiluak horrek World Best Cheese, hau da munduko gaztarik onenak, horrek baltzak, egoten dir segiarrezkoak eta urrezkoak, eta edo zen Idia Zabal gazta erosten dozunak, beti dauka, pegatina hori. Bai, segillo eman badauka, batek eraz, hori da oso Idia Zabal ona dauzkaula. Hori bai. Oso gazta ona dauzkadu Euskal Herrian, orokorrian. Gazta honen lekuan bizi gara, eta sagar honen lekuan bebai. Bai. Zeu, zu bi sagar mota desberdin zabiz erabiltzen, ez? Bai. Arrazoiren bate batik, o... Ez. Ez. Listo. Ez. Eskura esaukatulako. Bai. Oso ondo. Eta, ontxe, imaginatzeo, zuritzen zabizela, da gero, asixak enduko zazula, bai? Bai, noski. Ez, asixak egisa da, hauan da, gozogintzan da, bueno, ez diela bape atseginak aurkitzeko, baina nik enagixena da, atseginak ez izatiaz gain, diela toksikoak, edo toksikoak izan daitezkeela. Zagarrenak? Zagarren asitxuak. Horrek daukie sustantzia bat, amigdalina deitzen diela, eta orduan hori nahazen dozunean urdaieko hau entzimekin, alda zianuroa bihurtu. Eta zure sabelian toksikoa izan daiteke. Baina, bueno, hementxe bi gauza. Alde batetik, horrek asixak inbitxizuna da murtxikatu, hau da, osorik jaten baditzuzu, ez da arazorik, da, murtxikatzen baitzuzu eta hori txikitzen baitzuzu zure hauan, tragatu baino lehen, hori da lehengo gauza, eta bigarren gauza da, bueno, toksikoa izateko, 70 kiloko pertsona baten, janbiozula behintzat, 170 hasi olakuek. Vale. Beraz, bueno, ez da, imaginak, zagar bakoitzak daukara 5 edo 6 hasi. Vale. Asko jota 10, beraz, pentsau, janbiozula zagar asko, mutxikatzen bitxuzula gainera asixak, eta gainera horrek ingotzuna da, bueno, gora galiak aukitzea, buruko minak, horan, bueno, giarreko minak, tripako minak, eta digestio kontuak, baina, esaitxu, eriotzera eramango. Eriotzera eramateko, janbitxuzu, bitxuen jartau, 4.300 pipita. Bai, eta hilko zinen aspertu da, ez? Hori da. Hainbeste zagar janbida horretarako, eta norbaite jaten alditxu, horren beste. Segira, bueno, a ber, kuianak eta ekiloreala horrek pipaketa jatitxu, hasiak. Horrek hasiak dira azkenean, Hori, eta hori jaten ditu, lehortuta, baina, bueno, horrek, bueno, ez da. Bai, baina, bueno, asixekin bebai, zigor, kontuz, badauz, arriskutsua dienak bebai, nik enakixen mandarinanak estila komeni. Jatia, eta bebai abrikotarenak eta mertxikarenak. Baina, no jaten ditu horiek, biteli. Nik mandarina egitxa da, aurkitze dutenian hola asitxo bat. Bai, mandarina igual batean bat jan aldozu. Nahi barik, baina ez ditxizu murtxikatzen gainera. Eta aurkitzen dozunean, igual, kanporatzen dozu edo, horako, ez dakit mandarinan atal txikitxo bat jaten bozu, da, asixa bat zaukan barruan, bueno, barrura, ez? Baina, ez dakit musika baten, asia, o ezurra, zein jaten du? Ez dut imaginatzen zen, mamia aukitza frutana, nore jango dugu asixa. Bueno, danetako jendia badau. Bai. Bueno, da zeitzen dau, munduko sagartarta onenak, munduko onena izatia. Izenak? Eta gero nik uste dut bebai, bainillak, ez? Bainillak... Bainillak egon gotzala hori edo, Bueno, gu bainilla esentzia botako digu kasu hontan, baina, bueno, horregatik uste duzu izango da la Patri. Jo, eskenetako vainilla zaporia da. Nik, betxu, kanela gustatzen jar, nik uste nuen esan behar zenula nik inudu alako. Baina, bueno, bai, segi, parkatu. Peloteoa, kizu ez tala nire, zigor? Baina, zuke inozulako bai, noski bai. Eta, bueno, vainilla, guk ezagutzen dugu, txorienen pila bat erabili dugu gure postrietan, astelen gozoetan, bakizue aspaldi sekzio hau daukagula, beraz bai, erabili dugu, bizpairu alditan, baina, igual jendiek ez daki landare batetik datorrela? Jakingo dau. Jakingo dau, nik uste. Leka bat dala, landare batetik datorren leka. Hori da, baina, lora, ze politxa dan, da horako orkidean familiko lora bat, eta benetan da,
poli-politxera da, orkidea loren artean, vainilla mota hori, da bakarra fruta ematen dagoena. Eta fruta kasunetan da, guk gaur ezagutzen dugun vainilla. Karo, holan ez da loretik ataraten likido forman. Ez. Ataraten da, zigorrek lehen esan dagoen bezala, leka forman. Hau lehen, jatorrixan Mexikoko Totonacapen eskualdean. Eta hori zauen azteken menpe. Orduan, omenaldi xaitzen zotzien Totonacapan jendiak, aztekei euren txokolatia aromatizatuz vainilla honekin. Hori da. Baina, vainillak izen desberdinak jaso izan zitxun, Totonacape eskualdean deitzen zotzien Shahanat, aztekek Tlixotril, eta gero, Espainiarrek, ekarri zabinean Espainiara, deitu zotzien vainilla, baina txikia. Hau da, leka txikia, vainilla. Hau da, leka txikia. Eta izena egia da, ez? Eta hortik eratu da. Beste hizkuntzatan da, baita, ez? Ingeles ez bai, ez? Vainilla da horakoak. Eta egia da, vainilla mota desberdinak badauzela, esnetxua, vainilloia, holan haundixaua, Indiako vainilla, da abar, baina garai baten Mexikon estatu horretan bakarrik alzan lortu, ze, hor zauzen erle konkretu batzuk, nun erle konkretu horrek polinizatu izabien lora. Hau da, lora eurak, lora edo landaria saiatu ziren munduko beste leku batzutan jartzen klima antzerakoa zauen tokixetan, baina fruta esan hasten da hori izan, erliak biezabelako horrek erle konkretuak. Alatabe, gizakisa dan bezala polinizazio artifiziala asmatu zabien. Eta gizakiak polinizatzei horrek da ingareztia. Horregatzi da ingareztia, eta horregatzi bebai, ontxe, Mexikon lehen eskualde horretan, zala vainilla azten bakarra, bertako ekonomiak bera inzauen. Azkenean, ekonomia nagusisa eta bakarra zan, vainilla idedikauta. Da ontxe, mundu osora edo, beste leku batzutara zabaldu ostien, eta ero prozedura lortzeko behai, sakuetan da sartzen dituzte, hor hartzidura bat, ez da izen denbora heltzen eukin behar dira, denbora pila bat, temperatura berezi batean, lan handia dauka vainilla holako leka bat lortzeak, eta horretik ez da merkea. Hori bai, apur batekin, zapore pila bat ematen digu, Hori da. Konpota martxan, ikusi zuen, gurina, azukrea, tapa jarriko diogu, egurra emango diogu, eta hau gero ingo duguna da birrindu eta pixatu ingo dugu. Behar ditugu, 450 gramo sagar konpota. Hemen, hau, hemen utziko dut eta aldatu ingo dut, hau ebena, eta... Nik zain ikotzuten, lasai. Bale, horre, emongo zute egurra, eta hemen ipiniko duena karamelu bat egiten. Bale. Karamelu lehor bat, hau da, azukrea besterik ez, eta urtzen jungo da. Eta honi, gero, karamelu egiten danean, sagarrak bertan, hauek, ingo ditu da nahin, bihotzak enduko dira, baina azalda guzti utziko ditut, hauei azalik ez dira jarriko, eta karamelu egiten danean, erdiki moztu eta holan, jarringo ditu danak hemen irekita. Gero, gurina eta vainilla bortako du bertara, sagardoa botako dugu, sagardo ez badu zuen nahi, eta umeak edo dauzkazuelako eta sagardorik erabili nahi ez duzuelako, sagarzuku bat. Sagarzuku pixkat, 1 mililitro, botatzen dizkiozu eta horrutziko du pixkat egosten. Zegero labean 20 minutu besterik ez da jungo, orduan sagar atal potoloak izango dienez, ondo itxeko hemen bertan karamelu, sagardo karamelu hontan egiten utziko ditugu, pixkat egosten bertan, eta gero ja beste gaineko geruza daukagunean, labera eta 20 minutuan egin da dago, Oso, no? Zigorrek esan da bezala, vainillan fruitua hartzitu itxen da, gero lehortzen usten da, eta guk gehiago ezagutzen dugu, leka holan osua ikusten da bezala, gero hautsean, azukriakin nahazitxa edo aromatizatuta, edo vainilla esentzia holaxe likiduan. Hala da beti onena, izaten da, lekan bertan. Hor dauka bere aroma dana, eta guk hemen zelan erabili dugu, flanetan, budinetan, bizkotxotan, sagartartetan, ez dakit gaziren bat egin dugu, baina... Txalmasailetan. Txalmasailetan, ez que akordatenaz. Bai, arzakek zeukan rezeta bat, txalmasaiak vainillarekin. Eta kanela, hemen jentea oitua dago, kanela, Euskal Herrian gehiago kanela zalea gara. Eta kanela erabiltzera horretan, baina hemen ingen nuen vainillarekin,
ikutu berezian baten diote. Nik isokinakin proba izan dut, rondan joan nintzelako tapa jatetxe batera, eta isokinakin atara sostien, vainilla. Eta bai, bueno, kombinazio benetan bitxia. Gozo gintzarako da, aparte, bada, bueno, holan edertasunerako, perfumetarako da holan bebai vainilla eta erabiltzen da, bitxu. Mentxe gure jefak esan dau, beti gustatzen jakola horrek usainak, eta gisa da krematan, da udan, da batez be, da usain bat, benetan oso berezixa, baina osasunerako bebai, jaten dugunean, oso ona omen dala. Ze, bueno, gure nervio sistema estimulatzen dau, eta horrek arintzen ditu sintomak, depresioarena da antxietatearena, adibidez. Bai, zai. Ondo zauz? Karameluan keia begitati sartu zait, eta... Ai, ama, negar guri eman dit. Bueno, azukriak igual ez, baina, bainiak bai, kolesterolan bai murrizten dau. Abitu. Betxu, eta, bueno, gibelantzako bai ona da, zauriak izten laguntzen dau, digestiorako bai ona da, beraz, nutrizionalki egisa da, espezia bat interesgarrixa dana. Guk normalian erlazionatzen dugula, hori, azukriakin eta gozogintzakin, baina espeziak berak be, holan, nahasi barik, propietate oso onak ditxula. Niri asko gustatzen jatolan, azukrerik gehitxu barik, ze beti ez duzu, baina beti postretan, gaietetan da, olakotan, jogurrakin, super goxua, goixien goiz. Hori ez aizkean gustatzen dira, baina nola da horrek. Ni vainilla askoa bakarri da isoskia, baina hauek jogurrantzekoa direnak eta vainilla askoak. Baina, etorten dianak aromatizatuta ez, Baina hori da, baina batzu bada. Etxian enjakoak, etxian zuk hartu duzu jogur bat naturala erosten duzu, eta gero zuk hartu leka, eta holan sotzetanak sartu, nahasi, eta horre daukan vainilla zaporia da ikusgarritxa zen. Normalian, horrek ez, jogurrak ja prestatuta etorten dienak, edo isoskixak edo, hartzaitxuste, aromatizatzaile merkenetarikuak, azkenean jogurta bada oso produktu, ez dakit, laur vainillasko jogur zenbat aldi izan, bat 52 euro. Orduan, ez dituzte esan dezagun gozogarririk onenak jarten. Ez. Eta jendeak hori ere bultatzen ari da, gaur egun jendea kalidadekoa bada, prest dago ordaintzera zerbait. Berdin zaie, bitu, jogurra hauek egin daude vainilla, eta hor pinportak eta ikusten dira, eta ez da izert, baina jagur bakoitzak 3 euro balio ditu. Jendeak gaur egun... Sigur, baina, hortarako bakitzu bai trampa dauela. Ze, ontxe bai, zela, pinporta horiek? Pinporta horiek. Eta pinporta horiek batzutan faltsua die. Hortan ikusten die, batzutan, ez dakit, vainilla, isoskiak eta merketxuagoak dienak, pinportakin, baina hori artifizialki gaitze dituzte, ez dakit ze osagai jarriko da bien, baina, ez die benetako pinportak. Beraz, hori ez da seinale hon bat. Itelioz esan hori. Bai. Perrota marrotekin enteratu behar izan ez horrena? Engainatua bizi izan zara. Era bat, ez da eskubiderik. Labana daukate kontuz. Ontxe beste notizi txar bat eman gotzot. Bota? Txarretik txarrera goiaz. Lehen komentau izan dugu, vainilla azteko oso garrantzitsua dela erleak, ez? Erleak oso garrantzitsua dira polinizatzeko, naiz eta ontxe gizakixak behin. Eta erliak bebai, tamales desagerpenian dauz. Geroz eta erle gutxi augeratzen die, eta honek gondorio txarrak ekartze ditzu. Hombre, latzak naturandako, eta egisa da bebai faktoriak desberdinak dira, eta dana gainera gizakixaken ditu. Zalde batetik daukau kliman aldaketak, eta bestalde bebai nekazaritza intentsiboak eta irisak geroz eta hundixe bat dienez, loran sortak eta asko... Barkatu ez, loran sortak eta... Eizan behar dut bakarri parkatu, moztu indizu, baina ezkia, pausu hau karamelo erringo zai bestela. Jarritu zagarrak eta zagardua bota behar dugu zeikuan. Ez ezin izu moztu, sentitzen du bituri. Lasai. Hau pausu garrantzitsua da. Bai, hau baiero bai egin behar da, bestela erriten zaigu karamelua. Orduan, oin hemen disolbatu zaigu horri nagun egin zaigun karamelua eta gurina otako dio hemen, beldur gabe. Gurinak krematzu txiko du, gorputzen emango dio eta zaporea emango dio. Oin, bero horrena da hitza, Patri, parkatu. Esan minotzun, azkenean lore sortan anistasuna asko murrizten dela. Ez, nekazaditzagatik, irixengatik, gizakixabe bai hori biltzen garelako bai zapaltzen, mendixak da danak, eta orduan, erliek nahi daue, lore anistasuna, ze eurek bie daue, euren elikagaia lortzia, eta elikagaiak geroz eta pobri hauak die.
Vale. Orduan, ontxe ikertzaile batzuk deskubritxu daue olako, erlientzako deskubritxu baino sortu indaue olako superelikagai bat. Da legamitik deribatutako elikagai bat, eta erlesainei ematotzie euren erliei emoteko, eta, hau izan da, kristoneko deskubrimentua, ze, erliek larba gehiago itxeituzte, eta produkziotan azidie pila bat. Orduan, eurendako bai, ondo dauela. Baina egia da, arazo handia dagoela, hemengo erlezein batzuk eta ezagutze ditute Euskal Herrian, eta, asko kentzun izango du haue listor asiatikoati, baina batez da, kontuzible, eta erlerik espadaukago polinizazioa nahi eta nahi eskoa dirak, eta zaindu behar dugu pixkat gure natura, eta holako, sombro txiki-txikietatik, segia da hor, egun baten ikusionen nik reportai bat oso interesgarria zela, hauek, ze animalia eta gehien bat zaintzen diren eta zeinei jartzen zaizkien babesak eta hor ziren, danak oso polita dienak, tigrea, elefantea, eta horietan da, ardura handia jartzen da, baina ze garrantzitsua diren, besteak txiki-txikia direnak, baina gizakiak behar dituena inguruan izatea, eta horrek pila bat galtzen ari direla, eta beharrezkoa direnak. Eta beste, esan dezagun hauek, argazki batean, ero bideo batean oso polita direnak, lehoiak eta olakoak, eta marrazoak eta horiek bai zeintzen direla, baina beste batzuk kasurik ez zaiela egiten. Bai, eta hori, ez jaki erreparatzen, zezatu oso gainera, erliak, ez jaki kasu asko ikitzen, eta gero, holako gauzak pasatzen dira. Bainilla, ikusten duzu, hemen dagoeneko daukagu irakiten karamelua sagardoarekin eta gurinarekin, hau utziko dugu hemen, esan dakoa, lehen esan dizu dana, irakiten utziko dugu, eta jungo gara betegarra egiten. Betegarria ja konpota ikusten duzu, egin zaigula, ja bigun dago, hau nahi izan eskero birrindu indezakegu, pero birrindu gabe ere, ja nahiko biguna dagoenez, horrela bera. Eta zeingo du, bizkotxo bat izango asan moduan. Kraskatuko ditugu bi arrautza, azukrea hemen daukagu, orduan azukre gehiago ez du erabiliko, eta jungo gara arrotzen arrautzak, eta ero botako dugu konpota, eta gero hemen altzagarria eta irina. Eta gero, eta hau, gainean botako almendrak eta txokolatia bukaeran. Txokolatia hemen baita, txokolatia hemen birrinduta eta almendra gainetik. Zeon. Zelan ez da izango munduko tartarik onena, hainbeste gauza izaten baditzu. Hombre, saia. Lagun batek esate zuenak, kokotxak gozoak dira, onjoak gozoak dira, eta pipermorroa gozoak dira. Hirura batzen baituzu, oso gozoa geratzen zerbait. Ni bakizu enauela horren ados, baina... Gaztea zara, patrikaziko. Bi gauza oso goxo, vainilla goxoa dau, txoixua goxoa dau, vainilla txoixuakin. Probatu duzu? Zo probau, baina... Claro, baina probatu ezean ezin dugu ezer zan, Patri. Bueno, erlauntza da erlien etxia, ezta? Da, zuk zebat erle esango zinun dauzela erlauntza baten. Mila kasko. Txira gora. Hoeta bost, mila. 80.000 ale, gutxi goera. Egongo dit txikixagoak, baina 80.000 ale arditzake, erlauntza batek, eta hortan dauz, erregina, erregin erleak, dauz langileak, eta dauz danakor sartuta. Da gainera, niri pentsabatela holan bitxia dela, erlauntza bakoitzak usai desberdina daukala. Erlauntza bakoitzak? Erlauntza bakoitzak. Jakiteko beraiek zein da euren etxea? Bai, zein da euren etxea, eta kanpotarren bat etortzen bada, esateko, hau, ez da mengua. Honek usain desberdina dauka, hau aldamenekua da. Da, euren artien bebai, babesteko. Ino bezek ez tixez lapurtzeko, edo euskalo. Betu, nire niken. Eta gero, erlauntza, dana da familixadan berian, abraska, bebai kontzeptua, eta abraskak itxeotza referentzia, hau zera, argizariko gelaska esagonal berezi horrei. Osa, barruan daukien estruktura horrei. Eta bertan itxen daue, neguan, putxo bat babestu, hotzetik, gero estixa gorde, itxen daue bai, euren larbak eta hor zaindu, bera, segisa da, badiela, gela oso praktikoak, eta bitxia dana da, gainera, matematikoki oso interesgarritxa dienak.
Ze badakitzu, erliak diela oso antolatuak, di oso ordenauak, eta orduan, eurak konturatu ziren, forma karratua edo borobila ukitzen basabien, hainbeste ezin zabiela gorde. Orduan, forma hexagonal honek usten dotzie, 130an estik geixau gordetzia. Beraz, natura behitxu zerako askarra ban. Eta hau, urdietan ikertu da, baina 1989an ikertu zaben Thomas C. Hals matematikari estatu batuarrak, eta hori, deskuribendu hau egin zauen. Beraz, pentsau. Bai, natura oso askarra da, dugu uste garela hemen ez da zer, baina natura bera askarra da, eta milaka eta milaka urtek, erlei ere emango zieten bere jakinduria, ez? Eta, txolet esate bat. Ontsa ez, baina... Ez, duzu nahi? Zer raro, Bai. Ez gero, hainbeste usain dago hemen zukaldien, sagarrana da holan, gero nahi otela, dana bere osotasun. Bale, oso ondo. Bueno, nik hemen ikusten duzu, konpota gehitu diot, 400 gramo, 405, jundiela. Gero, oin txokolatea gehituko diot hemen, mamurtuta, txugora bera, nahikoa, nik uste dut nahikoa daukala. Eta oin, irina, baetua daukadala, eta altzagarria. Habe, barrura, poliki naziko ditut, eta hau izango da, hemen gainean botako dioguna. Labera 200 gradutara, 20 minutu. Eta, listo izango genuke, gure munduko zagartarta, oberena. Bueno, ibeitu indotzu. Pipi, itxen dago. Vale. Alarma, ez dut jarri da. Ez, nik ez dut edibin ezer. Batzutan deitzen dutzuta. Ez. Oso ondo. Igual honek ez dauka holan forma hexagonala, ez dauka hainbeste lore, ez dakit, anistasun. Baina gu erliak ez garen ez, guk gustu handiz jango. Eta disfrutauko. Politia geratzen da, Tarta hau politia azkenean geratzen da. Bai, gero honi buelta emango diogu, eta geratuko dia, ikusiko dia karamelatu dago, tatintarta bat bezala. Tatintarta batean, buelta ematen diozunean, gainean geratzen dira, sagarratalak, hor erdi konpota egin da, karamelu kolorearekin, eta antzeko zerbait geratuko da. Eta hortarako biharrezko bai, holako sartagin berezi bat aukitzia, nik ez dut ikutuko ze, honek erreten da. Horre, temperatura asko hartzen du, bai. Horrek kontuz gara. Olakuak, sartu dizunak, gero laban eta balixo dagoela bai, bitrosamenekarako, indukziorako, dasurako da olakuak, izaten dietanak material berdinekuak, eta beru hartzen dau. Nik ikusi ditut batzuk bidixotan eta gero zelan hartzen dauen hau heldulekutik eskuakin da, zelan erretzen dien. Hortarako bai, olako tresnak eta saltza ituzte silikonazko berezixak, esku berezixak, honek hartzeko. Nik hau saltzen dute baita, eskutrapoa deitzen dela, bizi guztikoa, eta hartzen duzu lan, eta... Ez, baina gurotesan, markak berak. Bai. Zeni euskal lapiko batzuk, gero lapiko horrek, gero sartu lehikela hori laban, ogisa itxeko, tapia daukienak, eta oso dotori eta politxa dienak, baina, igual, ez padozu laban sartu ez baina, gero nahi oso apurtxa mugitu, hor... Lehenkoa desitxe oso, bigarrenean ja. Ikusten duzunez, likido desente daukagu, orduan pixkat hemendik. Bai, zedana ez da usurgatuko. Ez da usurgatuko. Horrela gutxi gora era, oinarritxo bat utziko diogu. Eta hau, hemen kendu. Konpotakin daue bai, hori, ez petza hori botatzeko danik, ez. Hori jogur batekin ero oinarri moduan, zoragarri. Eta hori ningo duguna da, gaineko geruza, irekitzen junga. Koiara bat pasatuko dira, patrimez ez. Bai, noski. Eta, hau, labea 200 gradutara daukagula, goitik eta betik, ero, aizearekin bada 180 gradutara, ezerrez, 20 minutuan, listo, bai gomendatzen dizuet, buelta ematea, ostutzen danean ere buelta ematen zaio, baina ez bero-bero daola utzi epeltzen kanpoan, eta gero buelta emaio zue, baina otzikuz gero, segun zema karamelu daukan azpian, oinarrian, itxatzita geratuko da eta ez da askatuko. Tatina izpek, hainbeste arrakasta, izan zabiela, hola, netarta, egia, simple batekin, ez? Zagarra karamelua da ostoriakin,
Honekin ikusten dut zuk ospia aldo zula irabazi. Ez, ni komplikatu inizialako, hemen jenteak esango, la pila badauka horren. Baina merezi da, gainera gelekero esan dozu 20 minutu daukala. Bai, ez egin egia da, labean azkarra egiten dela. Hau, bere hortan, esan dakoa, labera 20 minutu, eta ero, vainilla izoski batekin, hemen gatoz, hau zerbitzatzera. Bueno, gure tarta prest. Almendrak horren euskan da, otu zait, hola pixka txigortzea, beste ikutu badaukatela. Politxa geratzen da tarta, Tarta egitza da, takit, munduko gozoena izango ban ez dakit, baina politxa bintzan batek geratzen da. Politxa geratzen da, bai. Bueno, vainilla izoski pixka daukat hemen, eta orduan, oin, ingo duna, horrela, eta horrela, irukia moztuko dugu. Bueno, eta guztu zu, hemen bizkotxo antzekoa geratzen da, txokolate pinportakin, eta hemen hau, alde batetik, eta vainilla izoski koiarakada bat. Vainilla izoskia ontsenei bebai egin biot, Badakit, horretik. Ia, zein geratzen da nonagoa. Etxekua edo erosi txekua? Hombre, etxekua noski. Txekua beti dana hobia da. Bueno, hemen. Ze ona. Vainilla izoskia. Euna egeldi. Oprei. Eta Ze ona. almendra txigortu batzu gainean, eta listo dago munduko sagar tarta oberena. Zama igual koiera haundixa, ez? Bai, mesedez. Eskatzen dau. Koiara handixaki. Hartu zuk puntatxua. Sagardana daukala. Sukaldarixan dako beti Itxusina. parterik onena. Esfortzuagatik. A ver. Zer, onena? Oinarri ondo. Sagarra. Ez da, tatin tartan, egie da, konpota bezala geratzen askoz biguna ba. Honi denborak pixkate Bikain geratzen da. behiratu behar dizkide, baina bai. Oberenen agian ez. Baina oberenetakoa, seguru. Hori, 100%. Hombre. Eta vainilla izoski hau, ona bai, baina onena, ontsa izo. Vainilla izoskiak egingo ditugu, baina kasu honetan bolan baino, ekarri ditut olako moldetxo batzuk, eta egingo ditugu, izoskitxoak. Vale. Eta hortarako osagai desberdinak ditut, batek esango zabe, baina harto frijitua zetako. Vainilla izoski baterako. Esan dut zuet, kombinazioa vainillak bebai emototzula gasixakin, eta oso ona geratzen da benetan. Beraz, nik botako zuet errezeta, eta ikusiko zuen prozesua. Lehenengo vainilla esneko sokixakin nahaziko. Gero esne gaina arrotu eta bixak nahazi. Hori moldietara eraman eta 4 orduz behintzat izostu. Bitxartian txokolate txuria urtuko eta harto frijitua txikitu egingo. Eta gero izango da vainilla izozkiak txokolatetik eta harto frijitutik pasatzea. Beraz, hasiko gara, lehenengo gauza... Esne gaina arrotzen. Esne gaina arrotzen. Hau da. Artuana topiñak. Ozean deitzen dira gaur egun? Topiña. Topin. Moderno sabiz, Ze garrantzitsua hizkuntza jakitea. Gure garaian asko jota botatzen dira olako txokolate txirbila batzuk gainetik botatzen zitzaizkien eta ezer gehiago. Gaur egun, ez dakit ezer asmatu. Ez dakit ezer hartu eta bai gainetik hau botak bestea. Pila bat, gauza, egia da. Zigor, honekin ez dut magia inbi ere, bakarri da guba besteko. Ez ikintzeko zen. Bueno, egia da, jute zai izoski bat erosten da gaur egun olako kukurutxoetan saltzen dituztenak eta gero galdetzen dizute. Eta gainetik ze botako diu, eta eskaintza zabala egoten da, eta niko klasikoa naiz, eta normal, ezer gabe hartzen dut, baina, mundu zabala dagoela, eta bakoitzak, gazia, kasu hontan eta kurruzkaria, gaizki seguru ez dela geratzen, niri vainilla aipatuta, bai uzetortzen zaidan, zuk agian ezen nuen ezagutuko, zuk gaztia zela da. Mili Vanilli. Mili Vanilli musika, Eta ezagutu zenuen talde hori? Ezagutu Nikolan pertsonalki entzutekoa ez, baina ezaguna belarrira bai. Eta ze guapoa ziren biak.
Hori ez daukat buruan. Ez agoratzen, bi moreno lan, kafesne kolorekoak, erdenak eleganteak eta, baina, beraiek ez zuten abesten. Ez? Zezan, playback antzerako bat edo? Iruzurra egon zan. Hor bat zegoen alemaniar musikar ekoizlari bat, Frank Farian, eta honez zeukan oso abesti ona. Ingles ezala, ez? Give you know, is true. Is true, is true. Give you know. Padre, give you know, is true? Hola, hobeto da? Vainilla, ez negozatik. Girl, you know. Yeah, ok, vainilla bota diozu. Bueno, kontua da, ez euskala eta bi abeslari oso ondo abesten zutenak, baina ez ziren oso erakargarriak kamara aurrean. Osa, erakargarria bakarrik biztaz. Ziren abesten oso onak biak. Eta, abestia beraien ahotzean zen brutala. Eta zan zuen, honi buelta bat eman baz. Eta hartu zituen, beste bi, abesten oso txarra ziela, ni bezala agian, ero okerragoak, baina zeler denak eta zeu guapoak. Eta hor, mundu mailan Grammietan da sari irazi zuten, urrezko diskoa izan ziren Alemanian, estatu batuetan lehen posture igo ziren, eta alako batean, hala ere jenteak dudaz euskan ze, bila da abeslariei, elkarrizketa bat eman zutenean, inglesez entzuten zieten hitz egiten, eta ez egiten inglesa, zigorren inglesa zeukaten. Ordo esaten du, ze ondo abesten duten inglesa, baina gero hitz egiteko garaian... Buruz jakingo da bien letrak, eta... Hori ere pentsatu zuten. Baina kontua alako emanaldi batean, playbacka egoaten ari ziren, diskoa zegoen raiatuta. Eta batean entzen da, berdina errepikatzen da, eta tipoa biletako bat korrik ikusten zaio atzekaldera. Eta urduri jartu zen. Eta dudak baldin zeuden pixkat argitu ziren, da azkenean, dan argitaratu zen, sari guztiak kendu zizkieten... Eta bezigor, gaur egun horrek, arrakasta izango zauen. Eta gaur egun egiten da hori. Hori da, ze gaur egun autotuneakin eta ze abeslarik edo behintzat abeslari moderno honek musika, ez dakit, urbanoa edo reggaetoia da olakoak itxen da benak, horrek zeinak abesten da gondo ba. Ez dakit, Iglesias daukazu, semia oso ondo abesten duela. Oso ondo abesten duela urra azpian dagoenean, ze bestela horrekin ere izan zen baita ere, solako kontzertu batean argia junzala eta bere benetako ahotsa entzuten zen, da esatezu, ai ama, san Dios gure beixek ormagora. Txakur busti baten ahotsa. Txakurra utzi oso, are kulpaik ez daukala, hori okerraua zan. Ez da, norberaren amaiz gaizto okerrenean, ahotzo hori. Baina, gaur egun, esaten dana, ohikoagoa dan zerbait da, eta, ez da, esaten dute, hori normala da, ez? Jente asko esaten, hori kontzertu pila bat eta egiten da, ez? Eta nik ez daki, baina... Betxu, Zigor. Ebentxe, txokolate txuria urtuta. Hau gero ingo, izoskia holan, temperaturan aldaketatekin, ikusiko zuen zelan gogortzen dan. Izoskixak sartu ingo ditugu lehengo oskailuan. Eta topina jarraitu zitzen, hemen esne gaina naziot esne gozokiakin eta bainiakin, ikusten zu zelako krematxu dauen, eta honek azkenen ingotza testura oso ona gure izoskixai. Eta azkenek zarat apurtxo bat gehiago sartu diot, honek kartofrijitxuak ingoitxu txikitu apurtxo bat, eta honek gero joango die, txokolate txurixakin... Gainean, ez? Hori da. Eta harto frigituak, ero holako natxo batzuk, ero holako zerbait dinaz, ero baita, ez? Edo, holan klasikoagoak zabizate, fruitu lehorrak. Baita. Ez? Holako, poluak egoten horak almendrauak eta. Holako zehozen itxura. Orduan, honek, nahazingo ditugu txokolatiakin, badago aukeria, txokolatiakin nahazteko, edo zuzenian jartuko gainetik. Txokolatetik pasa eta gero horti pasa, ez? Hori da. Guikingo lan txokolate txuri, kurruskari bat. Bale? Beraz, hau prest, eta ontsi koiaratxo bat pasaten maztazu. Bai. Hartu ditut lehen hemen. Joango gara gure izoskixak betetzen. Eta hau, sobratzen dana, lau polo bakarra ditugu, sobratzen dana, kafian dako. Bai, bere hortan, ero? Bere hortan bebai. Lehen, zuken juzun sagarrakin bebai. Olako, izoskixa baino, holan, ataraten dozu hau gainetu lan krema edo saltza bezala. Bai. Eta bikain. Bez, olako moldetsuak gaur egun, silikon askuak, edozein lekutan erosileik ez, altzaitxuzte,
bere holan makiltxuekin, eta Bai. dana, edo bestela, lehen aintzina itzen ziren bezala, jogurt potuak ustu, koiaria sartu, eta horrekin. Olakoak zituzten egiten baita olako Petixuxakin. jogurt txikixakin hori da, sartu, Bai. makila bat potuan, eta izozgailuan sartu, eta egia da, jenteak egiten du batzutan egiten dituzte olako, badaude errezetak izozkianak etxean egiteko eta ez pentsa geratzen dela izozki denda bateko bezain krematxua izozki hau. Azkenean, izozki bat egiteko behar duguna da hotza eta mugimendua. Hemen gu bakarrik izango duena, hotza, orduan gogortu egiten da, eta goxua bai, hori baina testuran ez da krematxua geratzen da, gogorraua. Pixkat koskain behar zaio, ez? Orduan hori ezberdintasuna zebatu, baina eskizta, ez. Lehen garai batetako izozgailu makinak ero, zinak eskuskoak izaten zen, bi kupela, bat beste baina handioa, erdian orgatza izotza sartzen zen, eta barruan nahi genduna, izoztu nahi genduna orea, eta mugitzen egon behar zen denbora guztian, paretak ostu iten ziren, eta horrekin zerbait krematxo bilatzen gendu, baina, bestela, hauek eratzen di pixka gorxo, baina gorxo, Hori da, oso goxo, eta egisa da, aldia dauela, nasketa krematxu bat sartzia, hementxe esne gozokia eta esne gaina, edo jogurta sartzen motzazu. Edo sartzen motzazu, ez dakit, banana holan birrindua, ez da berdina. Honekin, apurtxe bat krematxuak geratzen die. Beraz, honekin goitxugu, oskaiura sartu, hau, pasako golako edalontzi luzenga batera, gero, hobeto sartzeko eta hobeto hartzeko txokolatia, eta segitxuan gatoz, hau prozesu da erakustera. Eta izoztu ostian, geratzen die, behitxu, holaxe. Hemen gotzau, ai ama, ai ama. Zer, hortuta. Gogortu iten die, eta ontxe silikon askoak izan da, asko zu hobeto ataratzen die, hemen makiltxotik. Buelta emon, eta bitxuslako potxoladak. Ontxe hemen sartu, eta... Eta holan zoar jaten, oskala bat berriro sartu, Habe, txurruak honen txokolatian egiten dien moden, bardin. aldugun egin da, berriz oskaiura sartu apurtxo bat izosteko, edo bestela, Bueno, oin, bere hotzarekin txokolate hori pixkanaka gogortzen jungo da, Hori da. Eta bestea urtzen. Orduan biak hor burrukan ibiriko dira, zeinek irabaziko duen, hori da. auskalo. Auskalo. Ia zeinek irabazten dauen. Eta hori ba, esne gaina, esne gozokixa, vainilla, txokolate txuria, eta harto frikituakin, zigor zeatarako da txarto. Ez dakit, baina hori inda gero mendi buelta beharra boda eman barko dugu, erretzeko. Bueno ba, hemen listo, gure vainilla izoskitxuak. Hale, Kerrik asko. bakotzen dago bat? Oi, hemen. Ai, hemen hasi Jau, da. urtzen hasten dira. Bo, No. Ni bakizu txokolate zuri zalea naizela orduen gabe. Ez da gustatzen batera. Benetan? Ba. Ez no salia. Nei zagarra beste zaguztuten. Ala, Baina nik orokorrean txokolate zuria. Benetan, Zai gustatzen niri. Baina bainilla izozkia zoragarria da. Orduen nik horra itiatzen koska. ni dana gustatzen gat. Txokolate txuria, esne gaina, vainilla, Ez- zagarra, brokolia, tofua, Más pasa que dana barrura. Más pasa que es. Baina jate ditut. Ja, ni be txokolate zuria. Ondo. Ba, bueno, astia bihar bezala hasi dugu, eta abixar martitzena, beste errez da oso goxo bat, nik laba biot piztia, Bikain, zuk, eman, bixar sorpresa, improvisatuko. gaur ikuste duzuna merkatuan, oso ondo. Ez, ni Katalunia aldea botako, zu bezala, lasai. Oso ondo, ba, bixar gatoz, Katalunia aldetik. Agur. Agur.